Kaixo, arratsaldeon, Maia Lentsa naiz, eta oraintxe Goseak akabatuak liburua aurkezten egon gara. Lehenik eta behin, urtetako elkarlana dugu 824 argitaletxarekin, kaleratu genuen euskarazko lehen liburua ere beraiekin izan zelako, Aterpetuak izena du, argazki liburu bat da. Eta elkarlan hori egia esan izan zen plazer bat, delako kolektibo bat sentitzen duguna oso gertukoa. 824 da Madrilgo argitaletxe bat, estatu mailan lan egiten duena, eta batez ere antiespezismoaren inguruko materiala ekoizten du. Eta iruditzen zaigu beti ateratzen duten guztia oso ondo selekzionatua dagoela, egiten dutela mimoz, eta ere beti bilatzen dutela oso material potentea. Eta orduan, egia esan beraien katalogoaren artean ezagutzen genituen liburu ezberdinak hautatu genituen, asanbladako prozesuak beti, ez? Eta iruditu zitzaigun, zela momentua, orain prest ginela eta mugimenduari eman algeniola edo erramienta potente bat. Testu liburu bat, sakona, benetan ideologikoki gauzak mugitu altzituena edo, eta batez ere liburu honek egiten duena da antiespezismoaren oinarri batzuk planteatu eta begiratzen du animalien tokia edo rola gizarte honetan eta sistema kapitalista honetan zein den, ez? Eta hori iruditzen zitzaigun oso galdera potentea eta esan genuen horrekin egin nahi genuela aurrera. Nik uste ere honen harira, ez? Liburuak planteatzen duela terminologia berri bat eta posizio bat animalientzat dela beraiek material superesplotatuak direla edo ekoizkin superesplotatuak, eta horrek planteatzen duena dela animaliek daukatela rol bat sisteman, dela guzti zapalduak daudela, erresistentziarako gaitasun oso urria daukatela, daukatela maila individualean, baina gero menpekotasun horretatik irtetea oso zaila dela, ez? Eta aldi berean beraien existentzia guztia dagoela beraien jabei bideratua, ez? Etekinak sortze horretan, eta bar. Orduan, iruditzen zait hori planteamendua oso potentea dela eta ulertarazten digula animaliekin dugun harremana zein den, ez bakarrik maila pertsonalean edo ematen diren diskriminazio, tratu txar edo motzean geratzen diren harreman txiki horiek, baizik eta aldetik aldera, ez, gizarte honetan zer gertatzen ari den animaliekin. Liburuak kontatzen duen guztiarekin egia esan ez gaude guztiz ados, ez dugu sinatzen, ez dugu uste liburu hau denari erantzuna edo antiespezismoari erantzun bat. Uste dugu ideia berritzaileak eta potenteak sartzen ditula. Egia da, eta argi daukagu, liburu honek badaukala zati bat, nun hitz egiten den antiespezismoaren militantzien inguruan, eta horra aipatzen dituen ekintza zuzena eta bestelako estrategia batzuk inefektiboak edo txarrak baliren moduan, liburuak horrela aipatzen ditu, eta hori norren izaeran edo ez dago, ez gaude bat ere ados, baina ulertzen genuen aipamen bat bezala edo, eta liburuak aportatzen duena beste gauza asko direla, eta orduan hori agertzen den arren nahiago dugu argitu, orain bezala, ez, eta aurkezpenetan egiten dugun bezala, eta beste guztia euskarara ekarri. Liburu hau erabaki dugu euskarara ekartzea, lehenik eta behin norren helburuetan gauzak euskaraz ekoiztea dagoelako, nor existitzen denetik, helburu nagusiak izan dira bata euskaraz ekoitzializatea, bai ikusentzunezkoak, bai irakurtzeko materialak, bai online, sareetan, web orrian, eta bestalde ere, azkenean mugimendua ulertuta tokian tokira moldatu behar den zerbait, ez? Herri mugimendutik eraikitzen den zerbait era kolektiboan eta Euskal Herrian egonda tokian tokiko talde txiki asko, ez? Ari direnak lanean, norrek bere tokia edo topatu zuen gauza bateratuak egiten, ez? Denongana iristeko, elkar aurkitzeko, manifestazioak egiten ditugun bezala edo topaketak formakuntzekin. Ikusi genuen norrek izan behar duela erramienta bat edo oinarri politikoak zabaltzeko eta mugimendu politiko antiespezista bat eraikitzeko gure herrian.
eta horregatik. Liburu hau gomendatzeko, esango nuke, liburua ez dela agian irakurri behar den lehen gauza antiespezismoaren inguruan, behintzat beste arlo politiko batzuetan oso sartua ez bazaude. Uste liburu konplexu bat dela, ideia oso potenteak ekartzen dituela mahaira, eta justu horregatik aukeratu dugu, ez? Agian beste herri mugimenduetako militanteek hartu dezaketela super gustora, ezagun egiten zaielako terminologia, ezagun egiten zaizkielako planteamendu politiko batzuk, eta hori zabaltzen delako animalietaraino, ez? Hori da guretzat potenteena dena. Osea, beste arlo batzutan ezagutzen dugun diskurtsoa, ez? Sistema kapitalistaren baitan animaliekin ere lotzea. Orduan, animalien inguruan eta borroka honen inguruan ez baduzu ezertxo ere entzun, baina ez da liburu errexena. Uste dut badabela beste batzuk oinarrizkoagoak edo direnak, eta gerturatzeko adibidez aterpetuak bat askoz goxoagoa izan daiteke, ez? Balioan kendu gabe. Eta hau aldiz, iruditzen zait dela irakurketa potente bat, sakona, eta egia esan gogoa baldin badu, gomendatuko nioke edonori, ze ziur liburu guztitik asko ikasiko duela.